Idaztearen boterea 12 urterekin sentitu nuen lehendabiziko aldiz. Ipuin bat eskatu zigun andereñoak, eta nik fikzio hartan gurasoak eta hainbat irakasle akabatu nituen. Labanaz edo aizkoraz ez naiz gogoratzen. Ziztuan deitu gintuzten bilerara ikastolako psikologoarekin. Oroitzen dut eskolarteko bertso-paper lehiaketara bidali nindutela garaitsu hartan. Ordubete geneukan bi bertso idazteko, gaia guztiontzat bera, gehien maite duzuna. Oraindik ikusten ditut, parte hartzaile ginenon guraso asko eta asko, lehiaketa burutu zen institutuaren atarian, euren seme-alaba noiz aterako. Eta horien artean nireak irudikatzen ditut. Neskamutilaiek nola irteten ziren ikusiz, ni beti azken putz. Eta nola besarkatzen zituzten euren gurasoak, amari, aitari eta kasurik txarrenean aitona moinei idatzitako bertsoak gogorak hartzen saiatuz, irribarrezin zabalagoarekin, komunio ederragorik. Barregitzuten nireek zer egingo zuten ba, nire bi bertsoak telebistari idatzi nizkiola jakintzutenean. Poto egin nuelako ez nuen irabazi. Gaztetan neska liluratzeko idazten hasi nintzen, alferrik. Gero, maixutzat dituzunak kopiatzen hasten zara, euren talentua itxatziko zaizulakoan. Spoiler, ez da mirari hori gertatzen. Baina berandu egidaia da. Arra sartua duzu eta ohartzerako, familiari lagunei edo loari denbora kentzen ikusten duzu zure burua ipuin sistrin bat idatzi ahal izateko. Bat-batean 40ak betetzen dituzu, bai, elipsi erraldoi bat bezalakoa da gaztaroa. Eta konturatzen zara, aukeratu duzula jada zure metrolinea bere bidegurutze eta guzti. Eta ez da damuzalela, ez da gutxiago ere. Baina bidegurutze hartan beste metrora hartu izan bazenu edota perelaxen ordez trokaderon jetxi izan bazina zer ostia gertatuko litzaizuken, zure bizitza nolakoa zateken pentsatzen jartzen zara. Eta ez duzu beste erremidiorik boligrafoa eskuetan hartu eta idazten jartzea baino.